Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Olga Korbut. 17 urterekin iritsi zen Korbut Olimpiar Jokoetara. Taldeka urrea irabazi zuen. Bakarka aldiz, hiru akats larri egin eta mundu osora zabaldu ziren Korbut negarrez ageri ziren irudiak. Urrengo egunean, ariketa bakoitzaren finaletan aurre egin zion bezperako atxekabeari eta bi urre eta zilar bat lortu zituen. Egin zuen jauzi bat oso arriskutsua zena, zeina urte batzuk geroago debekatu egin zuten. 1989an, gimnastikalaria zen garaian jasandako eraso eta gehiegikeriak kontatu zituen. Entrenatzaileak abusuak egin zizkion, bortxatu, alkola edatera behartzen zuen eta kolpeak ematen zizkion. Taldekideek berretsi egin zuten Korbuten salaketa, baina kasua itxi egin zen froga faltagatik.